Gure gaurko ibiltaldia Bilboko historiaren sarrajeran hasiko da. Bizkaitarrak itsasoaren sakada gelditutzeko itzelezko ugainak egin dituzte. Eta ugaina honen barrukaldetik aurkitutzen da Harriluzeko historitsua beren solaserako ontziaka. Ugainaren besteko aldetik Ereagoko hondartza gilida eta honen atzenean Algortako historizarra. Hemen txipirorien bila doazenen ontzitsua baino ez dagoz eta izberan historia agortuta gelditzen da. Arrantzaldeko herri guztietan lezgarbi eta argi agiri dira eta gehienetan ederto margostuta. Ereagako hondartza eta Algortako historizarra itxi eta goazen txiri usategiko baratzera. Hemen inguru guztiko tokirik egokienagoa dago ikusteko alde batetik itsaso zabala eta bestetik Bilboko historiaren sarrajera beren itsasargiakaz. Orain, aizganeko bidetxoetatik helduko gara laster Arrigunagako hondartzara. Gaur itsasoa izbera eta aixirik ez dagoalako aurrak bere igerrien dabiltzez, baina laster itsasoa gorantza asitun danien, hoba izango da baztertxu baten bake-bakien egotia.
Errotazar bat aixe errota deritzona dago itxasegaleko aizganien bere bezumakilak zabalik getxoko txadonari begira. Eta honen inguruan bizkaitarrak eginiko gazteluzar bat Bilboko historiaren sarrajera gordetako. Galeako lurmusturreko itxasargi zarra ezalako gauzak gaurko bierresinetarako beste itxasargi barri bat egindabe lehengo zarren ondoan. Itxasargi honek bakotxian 3 argi emoten deituz. Badira itxasaldi honetan askorriko ondartzarez beti utzik zamarra egon direnak, baina atzenengo urtiukaz alde guztietatik agertu dira kanpin egiten dabenak eta batzuk oialpean eta beste batzuk garrizko txaboletan ederto aurkitutzen dira danak uriko zarata eta arazo guztiak handigurrin.
Dinamarkako aldatzetik Plentzia geri da mendibarrenean, eta beren ibai ingurua guztiz politak editutzen dira itxasua izgora danien Arminako errotaraino. Bilbotar askok egin ditu berreton euren etxetxuak, eta Andramariko basatxaunuaren beko aldean ikusgarrezko bazterrak ageri dira ibai ondoan. Plentzia 12. mendean irazia berritiko aldiz erreda. Historia lehenago itxasuntziz beterik egon zan, baina orain jolaserako ontzi txikitsu batzu baino ez dagoz, ze 15. mendean galdu ziran hemengo ontzi guztiak itxas budaldi baten Ingalaterraren aurka. Gorliz bere barrikalez Plentziako ibaiaren zaharratxeran dago, baina Eskomako aldetik. 13. mendean irazia Gorliz itxasora begira dago gaintxu baten, eta beren hondartze ederrera bilbotar asko etortzen da igandetan, ze ugeinaren barruan dagoan alez uinak txikia dira eta aurrarentzat Bizkai guztiko hondartzarik egokiena da.